Hurrengo platerran fruta aprobetxatuko dugu. Zer gertatzen da adibidez Kanariako platano asko erosten baditugu eta kolore hau hartzen badu. Ez kezkatu, hau ondo dago eta hau sukaldean erabil aldugu. Eta zeingo dugu gaur, platano bizkotxo bat. Horretarako irina, azukrea, arrautzak, gurina, gatza, kanela, kardamomo hautsa, legamina eta noski platanoak behar ditugu. Platanoarekin pure bat egingo dugu. Orduan, pasada kendu behar dugu eta purea errezago egiteko pizkat moztuko dugu. Honi, gatz pizkat gehituko diogu, platano zapore hori bereizteko, eta orain, kanela pizkatxo bat. Eta hemen, nik kurkuma aukeratu dut, zapore berezi bat emateko. Baina bakoitzak bere gustura egin aldu, adibidez kurkuma ere oso ondo geratzen da hemen. Eta orain hau birrinduko dugu, pure bat egin arte. Eta hau prest dago, zerbait horre ondo dago. Bai, orain arrautzak hemen botako dugu. Eta begiratuko dugu guztia ondo dagoen eta tresnan sartuko dugu. Orain, azukrea gehituko dugu. Eta tresna martxan jarriko dugu. Arrautza emultsionatu behar dugu, gutxienez bere volumena bikoitu arte. Eta momentu horretan, gurina sartuko dugu. Gurina likido egon behar da, baina epe da. Eta berriro tresna piztuko dugu. Eta puntu honetan, lehen egin dugun platano purea sartuko dugu. Eta beste bizpahiru minutu. Bitartean, legamina eta irina bateratuko dugu. Hau prest dago, orduan tresna matatuko dugu. Hau kenduko dut hemendik. Orain irina, iragazkiatik pasatuko dugu eta gutxinaka bateratuko dugu. Hau zergatik egiten dugu, grumorik ez agertzeko. Orain, egin dugun emultsioa ez izteko, irina, gutxinaka eta kontuz handiz bateratu behar dugu. Horrelako mugimenduak eginez. Irin guztia bateratuta dagonean, irin gehiago botako dugu. Orduan, gutxinaka. 5 edo 6 alditan bota behar dugu irina. Ez bota guztia batera, bestela grumo pilo bat izango duzue. Eta hau prest dago. Bizkotxoa egiteko molde bat behar dugu, eta gurin pizkatxo batekin molde guztia pasatuko dugu. Hemen, nahi baduzue, azuker pizkat bota dugu horma guztietan, bizkotxoa bota aurretik. Bizkotxoa prest dago da behar joateko. Orduan sartuko dugu. 175 gradutara eta gutxi gora bera 45 edo 55 minutu. Eta denbora pasatzen denean, gure bizkotxoa prest dago. Ahaztu zait esatea, labean sartu aurretik, pistatxo eta kurkuma pizkatxo bat bota dugu goiko partean, eta horrela geratzen da oso polita. Eta begiratu, sakarrontzira bota beharrean, begiratu zelako bizkotxo egin dugun platano horrekin. Aurkeztu dizuegun errezetak, on egiten die urdailari eta planetari, ondarrez ez dakielako eta elikagaien xauketa geldiarazten laguntzen digulako. Horrela, klima aldaketaren aurkako borrokan laguntzen dugu.
Era honetako platerak ezagutu nahi badituzu eta elikagaiak ahalik eta gehien aprobetxatu, erabili honegiteko errezetak traola sare sozialetan edo jaitsi honegiteko errezeta liburua Bizkaiko Foru Aldundiaren bizkaia.eus webgunetik.